hain justu izan da, nire azken lanak poz asko eman dizkidan urtea, ez? Beraz, egon da, alako oreka bat, poz handiak, Euskadi Sariarena, 111 Akademiaren saria, alde batetik poza eta beste alde batetik egoera triste hau, ez? Sentsazioa izan duzu konfinamendua hasi eta ondorengo hilabetetan herritarren aldetik egon dela interes gehiago kulturarekiko, kultura gosea edo sortu dela gizartean? Nik uste dut konfinamendua izan dela esperimento soziologiko oso interesgarria zentzu horretan, ez? Bapatean mundua gelditu egin zen eta zeri heldu zion jendeak? Neurri handi batean kulturari. Bapatean liburuak inoiz baino gehiago irakurri dira, musika, pelikulak, beharra daukagu kulturarena, ez? Batzutan, gizarte honetan ere entretenimenduarekin lotzen dugu. Adibidez, literaturaren bitartez ikasten dugu zer den beste pertsona baten zapatetan edo beste pertsona baten zapata jantzi eta mundua hortik nola ikusten den empatia hori lantzen dugu. Edo ikasten dugu gizarte honetan gainera gero eta zabalduago dagoen diskurso bai edo ez, edo zuri edo beltz, edo nirekin edo nire kontra horren aurrean bizitzaren logika beste badela. Nik uste dut agian gizarteak oroar kulturari ematen dion pisu hori edo garrantzi hori horretan dago ahulunea, ez? Eta egoera horretan, esaten dudan bezala, sortzaileak adibidez, sortze aldetik oso lan onak eta egiten ari da, baina kontuan izan behar dugu ere zein egoeratan. Hau da, prekaridadean idazten ari dira idazle asko, egoera ez da ona. Tiro hotzak mendian. Berriz entzun dituzu orgoitik, tontorretik. Baina ez datoz inguruan dituzu mendietatik, zure barnetik baizik. Zure gorputza zuhaixka bat da. 11 eskopeta kartutxo geratzen dira zuhaixkeen barruan, bihotz txikien antzera taupaka. Gogoratzen duzu idazle bezala Durangora joan zinen lehenengo aldi hura? Bai. Hori izan zen 2004 garren urtean, nik urte horretan atera nuen lehen liburua, 15 zauri, ipuin bilduma bat, eta gogoratzen dut, nengoela han, noski inork ez nuen ezagutzen, baina norbaitek hartzen bazuen, ni behiratzen nion nire liburuari, eta norbaitek hartzen bazuen nire liburua, ez da hartu du. Begiratzen dago. Urduritasun hori, erosiko du. Emozio hori, ez? Lehen liburu baten emozio hori.